grabatzen ari garen unean gaueko 10:00-etatik 18 minutu pasa diren honetan agindu bezala Realaren selekzioen geldialdi honen aurreko analisia egingo dugu. Txuri-urdinek partida batzuk jokatu dituzte, txapeldunen liga ere hasi da eta ahalik eta bideo laburrenean dena aztertzen saiatuko gara. Lehenengo eta behin gogoratuko dugu nola utzi genuen Reala azkenengoz. Granadaren aurka 5-3 irabazi zuten txuri-urdinek norgehiagoka ero batean, eta horren aurretik gogoratu behar da baita ere dinamika nahiko txarrean hasi zutela, izan ere 3 berdinketa jarraian eskuratu zituzten Imanol Alguazilenek. Itzulera etzen xamurrena izan, Bernabeun Real Madrid hartu zuen 2-1 emaitzarekin galdu ostean, baina gero bapatean txuri-urdinek berpizkundea egin zuten eta haranon Interri sekulako errepasoa eman zion norgehiagoka osoan zehar, baina Inter Europako txapeldunen ligako azpitxapelduna da eta horren ondorioz bana berdindu zuen talde italiarrak. Gero ligan dinamika oso onera itzuli zen, hain justu ere 3 garaipen jarraian eskuratu zituen ligan, 4-3 irabazi zion Getaferi anoetan, utxeta bat Valentziaren aurka Mestaian eta 3-0 Atletiki anoetan, eta gainera 3 norgehiagokatik behintzat bitan behar bada distira handirik erakutsi gabe, eta hor ikusten da pixka bat ere Realak egin duen hobekuntza hori, ez? Lehen behar bada distira handirik gabe jokatzen zutenean txuri-urdinek ez zuten norgehiagoka irabaztea lortzen, eta askotan ez da berdintzea ere, naiz eta aurkaria zuzena zen. Gaur egun ordea, naiz eta distira handirik gabe jokatu, plantillaren kalitatea hainbeste igo da, non taldeak beste irudi bat erakusten duen, ikuste ere beste mentalitate bat badaukala, eta hori argi eta garbi ikusi zen ligako norgehiagoketan. Gero Salzburgoren aurka erakustaldia eman zuen, egia da behar bada ikusten dela Salzburgo etzela 2017 urtean Europa Ligen aurkitu zuen talde ura, ez da Reala ere noski, garai hartan norgehiagoka ano eta zaharrean jokatu zen, eta oraingoan berriz Salzburgoren aurkako norgehiagoka hori askoz ere xamurragoa izan zen, utxetabiko garaipena, baina hor ere ikusi zen zeinen gogorra izango den txapeldunen ligan aurrera egitea, izan ere Salzburgok naiz eta ez distira handirikan erakutsi eta erakutsian kazulo handiak zituztela, euren aukerak izan zituzten, norgehiagoka berdintzeko ere aukera nabarmen xamarrak, penalti bat ere kendu zioten, eta dena kontuan hartu behar da. Eta azkenik Atleticoren aurka merezi ez zuen porrota, ez jasan zuen Realak. Orokorrean esan behar da, Reala ikusten dela jada ligan goian kontsolidatuta dagoen talde badela. Hori jada orain dela bizpahiru urtetik ikusten da, 5 denboraldi segidan daramatzate Imanolenek Europan sartzen, eta hori zerbait bada. Egia da, Europan oraindik ere jauzi hori ematea geratzen zaiola Realari, orain badirudi txapeldunen ligan Benficaren aurkako norgehiagoka datorren aste artean oso garrantzitsua izango da, baina badirudi Reala asentatu dela, ez hor, eta Europan ere aurrera pauso hori berandu baino lehen iritsi daitekela, ez? Behar bada final laurdenetara iristeko aukera hori, finalerdia da oso kontu zaiak dira final laurdenak ere, noski finalerdietan jada Europako lau onenen artean egongo zinakeela izango litzateke, eta hori oso zaila da, errealistak izan behar gara, eta hori oso zaila da Realarentzat. Eta, baina Benficaren aurkako norgehiagoka hori oso garrantzitsua izango da, oso gogorra baita ere ziur, baina lehenago beste filtro bat pasa beharko du Realak, hori Mallorca izango da larun batean ordubietan anoetan, eta ikusiko da ea zer gertatzen den norgehiagoka horretan, baina badirudi horrek pixka bat markatu dezakela Realaren ibilbidea, ez? Atletico Madrilen aurka bigarren zatian oso ongi jokatu zuen, behar bada lehenengo zatian Atletico Madrili gehiegi utzi zion jokatzen, ez dakit nola esan, eta akats oso puntualek porrotera eraman zuten Reala, eta ez behar bada urteko norgehiagokarik distiratsuena egitera, baina kontua kontu ongi
Eta orain lesioen inguruan hitz egin behar dugu, iaia amaitzen joateko. Azken lesioa atzo jakin genuen Andres Silvarena izan da. Andres Silva badirudi 5 astez edo egongo dela geldirik jokatu gabe, egia da orain arte ez duela bat ere protagonismorik izan, Atletiken aurka ordu erdi soilik jokatu zuen, eta Atletico Madrilen aurka ez zuen minuturik izan, hor nik uste Imanolek ere zerredo zer ikusi ziola naiz eta deialdian zegoen, eta aldiz horri Tierniren lesioa gehitu behartzaio izan ere, Atletiken aurka irailaren 30 horretan lesionatu egin zen Kieran Tierney zorigaiztoko lesioa izan zuen eskoziarrak, hor bere hegala etzen aldetik, eskuin aldetik hain zuzen ere lasterkaldi bat egiten hasi zen, eta lasterkaldi erdian bapatean lurrera erori zen eta hautsi egin zuen, ikusiko dugu nola joaten den bere garapena ere, baina ez du bat ere itxura honik. Beraz, bajak ere, noski utsuneak, baina orain pixka bat taldea orokorrean hartuta edo, orain hemen ikusten dugun bezala baita ere momotxo azken norgehiagokan etzen deialdian izan, ikusiko duguea urrengo deialdian badagoen, momentuz behintzat realak ez du inongo komunikaturik atera, eta orain ikusi behar duguna da pixka bat jokalarien minutuak, ezta, eta golak, batez ere, golak aurrealdera joan da, goleatzaile nagusi moduan Takekubo daukagu. Takekubo esan genuen Takekubok denboraldi hasiera oso ona egin zuela, gainera Granadaren aurka hori demostratu eta baieztatu zuen, ez garaipen oso landua lortu ostean eta bera protagonista izan zen horretan, baina ordundikan aurrera ere sekulako norgehiagokak egin ditu, golak ez ezik pase ikeragarriak eman, taldeko iparrorratza bera da Takekubo, baina egia da ez dela goleko pase gehien egin dituena, kasu honetan Brais Mendez da, Brais Mendezek ere nik esan nuke beti gorako garapena egiten ari dela denboraldi honetan, ez lehengo denboraldian oso ongi hasi zen, gero pixkanaka beherantza joan zen, aurtengoan ere halako zerredo zer ikusten ari gara. Eta nik uste oso aipagarria dela Mikel Oyarzabalek, taldeko kapitainak, taldeko beste iparrorratzak, buelta eman diola bere egoerari, eta orain oso bestelako egoera batean dagoela, Imanol jada finkatu dio postua 9 faltsu moduan, eta hori oso garrantzitsua da bai Mikelentzat eta baita Realarentzat ere, berak hori finkatua edukitzea ikusten da posizio horretan askoz ere erosoago dabilela, eta hori Realak benetan baloratu behar duen zerbait da eta etekina atera behar dion zerbait. Robin Lenormand ataka estuan, Mallorcaren aurka txartela ikusten badu, bretoiak Rayo Vallecanoren aurkako norgehiagoka hori galduko luke, eta aldiz Rayo Vallecanoren aurkako norgehiagoka hori galtzen baldin badu gainera, Rayo Vallecanoren norgehiagoka horretan txartela ikusten badu, Bartzelonaren aurka, beraz, ez dakit, ez naiz Imanol Alguazil, ez naiz Robin Lenormand, ez Reala, ez dut inongo botererik Realea, baina iruditzen zait, saiatuko dela Robin Lenormand Mallorcaren aurka txartela ikusten, eta bada ezpada ere Rayoren aurkako norgehiagoka hori ez jokatu, gainera atzealdeko postu horiek ongi babestuta ditu Reala, Jon Patxeko oso errendimendu ona erakusten ari da, Aritzel Ustondo badirudi pixkanaka badatorrela, eta hori garrantzitsua da Realarentzat, nola ez, eta hori gerta daiteke. Hauxe beraz, nola itzultzen den Realaren inguruko hurrengo bideoa noski Mallorcaren norgehiagokaren ostean izango duzue analisiarekin, bitartean ongi izan, agur!